Bai, esan da oso jarraian bi partidu hauek eta bueno, hori da dagoena. Biharkoa kopako ahaztuta daukagu. Hurrengo partidua danean pentsatuko dugu horretan, baina orain guretzat biharkoa oso oso garrantzitsua da. Da partidu bat askotan esaten duguna 3 puntu baino gehiago daudela jokoan, arerio zuzen bat dalako, beraz, bueno, oso oso garrantzitsua guretzat, aspaldi irabazi gabe etxean, lehenengo jardunalditik eta ordua da pauso bat aurrera emateko eta nik uste dut, arreta berezia merezi duela biharko partiduak. Ahaztuta bai ostiralekoa, baina pentsatzen dut ondorioren bat ere aterako zenula, ez dakit berriz ikusteko aukera izan duzun, ze ondorio atera duzu ostiralekotik edo... Hori ahaztuta daukagu, biharko partidua bakarrik daukagu buruan, eta horretan gaude orain. Ez dugu eduki denbora larregi prestatzeko biharkoa, eta biharkoan pentsatuko dugu. Kopakoa pasatu da eta ez dauka bueltarik. 7 partidu irabazi gabe, jarraian, bi partida bakarra irabazi dituzte, eta gosea handiagoaren aurka bihar Ipuruan. Almeria puntu behar larrian dator. Bai, Almeria asko ikusi dut nik, da talde bat, bueno, asko tokatu zaidala ikustia, eta behar bada sailkapena ikusita ez du uste ematen referentziarik, ez? Partidu asko behar bada gol falta dauka, baina partidutan nagusi izaten da askotan, eta ez du, sailkapena ikusita ez dago referentzi bat hartzeko, ze nik uste dut dala talde bat partidu gehienetan gehiago merezi izan duela. Orain dela gutxi Rayo Vallecanoren aurka ikusi genuen, Barçaren kontra ere irabazteko oso gertu egon zen, partidu askotan egon da irabaztetik oso gertu eta detaile txikingatik galdu du, baina da talde bat sentsazioa jokoan askoz hobea dela. Oso jokalari onak ditu, azkarrak, batez be goian, Fongo, Thievy, Wellington eta, txapelketan dauden jokalaririk, azkarrenetarikoak dira. Eta esaten dizudan bezala, da talde bat asko errespetatzen dugu. Jendeak, pentsatuko du, bueno, orain 15 egun Real Madrid etorri zen, bueno, Real Madrilena ahaztuta dago, iragan astean, Celta mendian hartzeko gai izan zen Eibar, eta biharkoa egina dago, baino ez da gutxiagorik ere, jendeak egon beharra dauka bihar zelaian, biharkoa benetako azterketa garrantzitsua delako. Bai, hasteko guk ere transmititu behar dugu zelaitik, gora, eta gero, hau da guretzat partidu importanteena. Real Madrilekoa guretzat ez zan bat ere garrantzitsua, bat ere. Klubak horrela hartu zuen, jendeak horrela hartu zuen, logikoa da, Real Madrid datorrelako ona, baina guretzat partidurik garrantzitsuena hau da. Hau da, ligan egoten dira 5, 6 partidu garrantzitsuak eta hau da bat. Hau da bat, eta dana beharko dugu irabazteko. Gaizka, ¿qué esperamos? ¿Un partido como el día del Depor, Granada, algo así? Sí, esa pinta tiene. Un partido que será, esperemos, por el bien nuestro, que sea igualado y que se decida por un margen corto. Somos dos equipos necesitados, que estamos ahí, pues, en, abajo de la tabla, o que vamos a estar abajo de la tabla, y que cuando juegas dos de abajo, pues los puntos, pues, no valen 3, sino casi valen más, ¿no? Y para nosotros es un partido señalado y un partido muy importante. ¿Cómo están los jugadores? ¿Hay alguna novedad? No, Dídac, que es baja, el único, y luego Abraham, ya hoy ha podido entrenar, ayer hizo un poco carrera, hoy ha entrenado con todos y mañana decidiremos la lista, porque tenemos algún jugador tocado de los de la Copa y vamos a ver mañana cómo se encuentran antes del partido para decidir un poquito la convocatoria. ¿Se notó quizás demasiado la falta de rodaje de algunos jugadores? Aunque bueno, hablamos de rodaje, pero fíjate Pedro León, que lleva 6 meses sin jugar, salió hoy en 5 minutos, rompió todo el partido. Bueno, nosotros, un poco más de lo mismo, no podemos compararnos con equipos como el Getafe, que lleva 10 años en primera división, es incomparable. Y bueno, perdimos 3-0, yo asumo la responsabilidad y nada más. Nos sirvió para que otros jugadores tuvieran minutos también y teníamos otro partido al de 2 o 3 días y nosotros no tenemos una plantilla como para poder, andar repitiendo todos los días por el esfuerzo físico que hacemos cada partido, y nosotros tenemos confianza en todos y nada más. Si perdimos el otro día es responsabilidad del entrenador normalmente, o sea que pensar en mañana y nada más. De todas formas, tú dijiste que era una buena oportunidad para que se reivindicaran. No fue quizás el mejor Bueno, oye, yo ya te digo que cuando un equipo pierde 3-0, pues el entrenador también tiene que reflexionar y no, hay que asumir lo que uno hace y lo que no. Es difícil que cuando juegan gente que no suele jugar, pues tengan una continuidad o un rodaje muy, muy grande, ¿no? Nos sirvió para ver cosas y para coger información y nada más. Pensar en el partido de mañana, que ya os digo que es un partido para nosotros, a mí, el partido de Madrid para todo el mundo era muy importante, aquí había un despliegue increíble, autobuses, no nos dejaron salir del coche, esto parecía increíble y mañana es el importante, eso era una fiesta que no tenía nada que ver con el fútbol, ni hoy es el partido, mañana es el partido, un partido de playoff, de esos que si ganas das un salto increíble y que si pierdes pues te dejas de ganar una gran oportunidad. Los demás, los partidos esos folclóricos que van a venir aquí, que son muy importantes para el club y que generan una expectación terrible y tal, esos para clasificación no son demasiado importantes cuando juegas contra equipos tan superiores, ¿no? La verdad es que se te lee entre líneas que el Almería es mejor de lo que dice la tabla. Sí, hombre, a ver, hay algunos equipos que hasta ahora, uno es el Almería, yo he visto todos los partidos del Almería y ahí en partidos, y te puedo decir que partidos en los que el resultado que ha tenido el Almería no ha sido por lo que ha hecho en el campo, ha sido peor que el que ha hecho el campo. Es un equipo que ha estado fallando muchas ocasiones de gol. Es un equipo que ha tenido contra el Rayo Vallecano, es un partido de ir 3 o 4-0 al descanso y fallaron mucho y luego al final se encontraron con una desgracia. Pero la sensación que ves cuando juega el Almería es buena, es muy buena. Y creo además que fuera de casa están rindiendo mejor, ¿no? Sí, están bien. Es un equipo un poco como nosotros, que tiene más problemas en casa y juega mejor fuera de casa, pues es un partido, o sea, un equipo un poco parecido a nosotros en ese aspecto. Hemen Gaizka, iragan ostiraleko prentsaurrekoa entzun ostean, eta gero larunbatean, Balaidoseko partida amaitu ondoren, bueno, badirudi hau noria bat bezala dela, ez da, golak hartzen dituenen taldeak, taldeak asko sufritu beharko du, baina gero irabazten duenean, erabat, guk gerorrei errodun agian, erabat, zeruti hartzen dugu taldea, apur bat relatibizatu behar da, ez? Alegia, porrotak hartutakoan taldea ez dago hain gaizki eta irabazitakoan taldea ez da hain ona, ez da apur bat, ez? Bai, hori da, ez, Malagan Bigon baino partidu hobea egin genuen, eta Malagan galdu egin genuen, eta Bigon irabazi genuen, ez? Askotan detaileak dira, edo egun horretan, Celtak eduki zituen aukerak ez zituen sartu, gero Malagan partidu nik uste dut nahiko ona egin genuela, etxean ere ikusten baduzu, lehenengo partidua bakarrik irabazi dugu, baina sentsazioa beti izan da gertu egon garela irabaztetik. Eta bueno, zailtasunak ditugu handiak, oso handiak jokatzeko maila honetan hori badakigu. Orduan, errez irabazi, bihar ez dugu errez irabaziko, hori badakigu. Partidu zaila izango dala eta partiduan bagaude bukaerara arte, aurrekoan hutsean utzi genuen gure porteria eta hori da pixkat helburua. Badakigu aukerak egiten ditugula eta hori da pixka bat gakoa, ez ondo defenditu, bihar ere bai, eta ia, erasoan ditugunak asmatzen ditugu. Eta azken galdera bat badakit, izenetan, sartzea ez zaizula gustatzen, baino, normalean aulkitik ateratzen diren jokalari batzuk eta ostiralean euren burua erakusleihoan erakusteko aukera izan zutenak, kontuan hartuta izan Dani Nieto, izan, Lekic, Javi Lara bere ere bai. Badirudi, ojeadoreak, arbitroengana etortzen direnean bezala edo azterketa garrantzitsua daukatenean bezala erakutsi egin nahi dutela, ez da? Eta horrek agian urduritasun apur bat ere jartzen die, azkar, denbora gutxien erakutsi nahi horrek, hori ere, horrek pentsatzen dut kezkatuko zaitula, ez? Edo Bueno, ez, azkenean toki partidu guztietan daude, kopan adibidez, talde guztiak ikusten baduzu, 11ko guztiak danak izan dira ligan ezberdinak. Talde guztietan, eta gurean ere bai, eta logikoa da batzuk ez dutena jokatzen ritmo gutxiago edukitzea, eta Entrenatzaileek erabaki batzuk hartzen ditu, eta ni danekin nago pozik, baina azkenean batzuk gehiago jokatzen badute bestea baino, askotan zeozegatik izaten da. Bueno, behintzat 16 puntu edukitzea taulan, ze, lasaitasuna ez, baina pixkat erosotasun apur bat bai ematen dau, ez? Bueno, bai, ni, ba, lasaitasuna ez beti, edukiko bagintu 6 o 7 ere, ba, lasai egongo ginen, jakinda nortzuk garen eta nondik gatozen, baina ni lasai nago alde hortatik, ikusten ditut dalako zailtasunak eta, ba, asko kostatzen zaigula partidutan. Baina aldi berean, ba, konfiantza daukat, taldeak 16 puntu ditu da gauza asko ondo egin dituelako. Eta talde asko ditugu azpitik momentuan, eta zeozegatik da. Gauzak momentuz ondo egin ditugulako, baina badakigu hau lasterketa luzea dela eta zailtasun handiak izango ditugula. Bueno, es que mañana ganando Gaizka son 19 puntos, dejas a muchos a 9. Sí. No sé si es media permanencia porque queda un mundo, pero... Sí, no, hombre, no. Queda ya todavía muchísimo, pero es que mañana es un partido clave, es un partido de playoff, de los que tienes 4 o 5 señalados durante la temporada y mañana es uno. Estamos ante un partido para nosotros vital. Vital. ¿Hasta qué punto es una faena también que los dos zurdos hayan estado lesionados, los dos laterales me refiero? Sí. Tenga que estar Lillo jugando a banda cambiada. Sí, hombre, estamos a pelo con Eneko y con Lillo. Por eso el otro día tuvimos que poner a Ander, porque, pues bueno, teniendo dos laterales, cualquier desgracia que te pueda pasar o... No, no. Entonces estamos con los dos. Lillo nos da mucha garantía, aunque no es su posición, y nos echa una mano donde es un fenómeno, donde le digas, pero claro, el no haber tenido en muchos partidos los dos laterales izquierdos, pues ahí nos hace tener un poco de déficit, pero bueno, esperemos que se pongan enseguida bien los dos. Jaime, ¿cómo está? Antes he dicho que Dida baja, Jaime también. Jaime sigue recuperándose, no va a poder estar para este partido.